Mila zazpieun kultura ezberdin desagertu dira historian. Esaten dutenez hau beha bidea elkarjan horretan oinarritu da mendetan ziar. Beraz ez larritu izan jakintzu gorpua eakutsi aurrera bideai. Jarraitu eiozu asko dakienai, behingoz utziozu baldak izate hori. Gabiltza hainbeste rokagu, zer gagu, euskotarrak gagu. Ez dela eoki egunak ematia, zilborari begia munduan zentrua baina. Ez dela zilegi solidarioa da traban ibiltzia ezberdintasun kontuekin. Diru kontua dela autokonplazentzia, atzeak oia txokuan bizitzeko gogoa. Gabiltza hainbeste rokagu, zer gagu, euskotarrak gagu. Ez baitaztu behar kultura guzti horiek, zirela traba hutsa delako progreso horrentzat. Ez baitaztu behar 5.000 kultura desagertu horiek, ezin dira okertuik egon. Gauean dizdiratzen du, nondik ez dakit. Hain hurbil ematen du eta hain urrun, zure izena ez dakit. Zaren ez dio axola, zure argia maidazu. Ez dakit zein zaren ez dio axola, zure argia emaidaztu. Izar txikia
quisiera dar la bienvenida a todas las autoridades que me acompañan. También quisiera dar la bienvenida a los visitantes para que pasen un día fabuloso. Quisiera agradecer a la organización de la Farra Oñez la invitación realizada. Orain, kasurako ikasolako lehendakariak, Fermin Erdozainek, hitza hartuko du. Ha sido este un año de duro trabajo y quiero en estos momentos felicitar a todos los que integran la Ikastola, padres y madres tanto actuales como anteriores, profesores y exalumnos, por el excelente trabajo que han realizado y cuyo resultado estamos viendo todos hoy. Ikastola osatzen dugun izenean, tafallara hurbiltzen zaretenoi gurekin egunon bat pasa dezazuela opa dizuegu. Eskerrik asko. Carolina Arizmendi, Inma Pérez, Ana Fernández, Raquel Baigorri eta Amelia Pelarda. Ez dakit, denok etortzerik izan.
Agertu mesedez, Maria Beltza ikastolan, txai daude.
kabitzen ziren, atzo aien ikurdia. Saltzen, saltzen, txeko txiki baten karamelu da. Está muy bien, esaten duko bidea. Saltzen, saltzen, txeko txiki baten karamelu da. Al Chiliano, Santa María Gurera, tomaremos chocolate, pulpa morena. Arantxa Galdos, kote txiki bat dauka. Nafarroa 022 matrikula duen kotxearen Opa! Beasaingo Maite eta Maitena. Beasaingo Maite eta Maitena. Gorriko postuan, beraien bila pasatu daitezela beraz. Amaia Arbizu eta Ana Abartzuza. Bigarren areako gurutze gorriko postuan daude. Plan omendian, Amaiur dantza taldean. Laugarrenean zeladan hemendik 15 minutu ingurura. Naiz idiekin eta zaldi astu eta mandoekin egiten diren proba hor. Bosa alegi, 200 eta 200 kiloko harria. Hau pañetxo, venga. Golpea eta bizkarrera. Amase. Amazazpi, 33. No recuerdo esas.
¡Apañación! ¡Venga! ¡Ay, ay! Bueno, a ver, txalo hiek beroago merezi dituta, venga! Bestela lege hori urrun bedi juan alperri